Aurreikuspen beltzak lan merkatuan. Rajoyren exekutiboak onartu du legealdia amaitzen denean, langabezi tasa gobernura iritsi zenean baino altuagoa izango dela. 2016 arte ez da 125-tik jaitsiko. Aurten 127koa izango dela dio, baina atzo jakindako datuek dagoeneko kopuru horretara iritsi garela diote. Nos enfrenta a una situación dramática. Presidente ordeak dio egoera dramatikoa dela, eta ez da datu negatibo bakarra. Ekonomia orain arte aurreikusitakoa baino 3 aldiz gehiago jaitsiko da urten, baina De Guindos ministroaren esanetan atzeraldiaren azken urtea izango da. El año 2014 ya tendremos una recuperación. Ekonomia berreskuratuko dela ziurtatu du, baina 1,3ko defizit helburua betetzea 2 urte atzeratuko da, 2016 arte. Son extremadamente conservadoras. Aurreikuspenak kontserbadoretzat jo ditu ministroak. De Guindosek onartu du datuak ez direla onak, baina esan du gobernuak azken 15 hilabeteotan onartutako neurriak hartu ez bazituen, askoz ere txarragoak izango zirela.